fue el único y original de nuestra maqueta, que te la puedes poner, si quieres ponerlo. No hablamos mucho, pero bueno, está bien el hecho que te lo puedes poner y debajo está la bola, las coincidencias, la metáfora, para representarnos que el mundo está en tus manos, eso nos parece bonito. Sí, ¿verdad? Y bueno, los cristales, estos dos son los que... Eguerdion. Bistan dago antolatzaileek bilatzen zutena, zuen interesa piztea, ikasleek zientziara kuriositatez hurbiltzea, lortu dutela beste behin ere. Ikastetxe asko, ikasle eta irakasle asko animatu zarete 4. edizio honetan parte hartzera. Eta hori da benetako arrakasta. Batzuek sariak jasoko dituzue, eta beste batzuk ez, baina seguru nago benetako saria bizi izan duzuen esperientzian dagoela. Beraz, zorionak guztioi egindako lanagatik eta zorionak antolatzaileei halako lehiaketa bikaina antolatzeagatik. Uste dut antolatzaileek formula egokia aukeratu dut zenutela duela 4 edizio. Kasu batzuetan, ikasle batzuei zientzia hitzak beldur apur bat sortarazi diezaieke. Eta hortze dago gakoa, hain zuzen ere, zientziaren mundura modu atsegin eta divertigarrian hurbiltzeko formula bat bilatzea. Zientzia, ikerkuntza, hurbiltzeko mundua liluragarriak dira zalantzari gabe, baina errealitate horretaz ikasleak beraiek jabetu behar zaete. Eta prozesu horretan lehen pausua oinarrizkoa da. Zientziara ematen duten lehen hurbilketa, lehen pauso aspergarria astuna balitz, ez genieke inolako mesederik egingo ikaslei, eta zientziari berari erez. Nik uste, zuen aurkezpenak entzunda eta zuen proiektuak ikusita, lehen helburua hori bete dela. Ondo pasatu duzue kristalen mundu horretan, eta beraz, zientzia modu atseginez bizi izan duzue. Orain, zuen eskuetan dago bide horretatik jarraitu edo ez. 2. hezkuntzako eta batxilergoko ikasleak zarete. Batzuek hurbildu zue beraz goi-mailako ikasketara salto egiteko unea. Agian, ikerkuntzari lotutako ibilbide profesionala egin nahi izango duzue, eta agian asmo hori lehiaketa honetan sortu zaizue. Bokazio zientifikoak piztea beti da atsegina, eta Eusko Jaurlaritzatik ere hezkuntza sailetik ahalegin horretan gabiltza aspalditik. Horregatik, hain zuzen ere ematen diet halako garrantzia honelako egitasmoei. Duela hilabete batzuk hezkuntza sailetik STEAM estrategia jarri genuen martxan. STEAM akronimoak segurenik jakingo duzue. Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics. Hitzak jasotzen ditu. Webgune bat ere sortu genuen. Sartzen bazarete STEAM.eus, eta animatzen zaituzte bizitatzera. Guzti hori helburu bakar batekin. Ikasle gazteak ikasketa horietara hurbiltzea. Bereziki neskak, baina orokorrean denak, neskak eta mutilak. Webgune horretan, besteak beste, STEAM inguruan Euskadin antolatzen diren hainbat egitasmo jasotzen dira. Eta zerrenda luze horretan hau ere agertzen da. Kristalizazioaren inguruko lehiaketa. Giza honetako ahalegin askori esker lortzen ari gara ikasleak zientziara hurbiltzea.
zientziaren munduan interesa jartzea. Modu divertigarri batean, kontzeptu orokor batzuk ezagutuz. Gero, jakina, kristalizazioek hainbat eta hainbat aplikazio ditu gure bizitzan. Guztiz, arruntak eta egunerokoak diren gauza askotan. Zuek, esperimentatu duzuen oinarri horretatik hasita, kristalizazioa presente egoten da, adibidez, dendetan aurkitu ditzakegun hainbat produktutan. Edo, Maribel Arriartuak astelehenean aipatu zidan bezala, gaur egun txokolatearen edota urdaiazpikoaren kalitatea neurtzeko erabiltzen da ere. Zientziak halakoak ditu, amaigabeko esparru zabala hartzen du. Benetan, espero dut, kristalen artean izan duzuen esperientzia honek, zuen zientzarako grina handitu izana. Zorionak sarituei eta parte hartu duzuen ikastetxe eta ikasle guztioi. Eskerrik asko.